Arratiako gaztea alzara. Zure baiaran gertatzen den guztiaz jakin nahi? Ba gerturatu zaitez Arratiako gazte informazio bulegora. Edo hainbat herritan aurkituko duzun informazio puntuetara. Eta informatu zaitez. Arantzazun, Areatzan, Artean, Bedian, Diman, Lemoan, Ubiden eta Zeanurin informazio puntuak dituzu zure eskura. Eta igorren aldiz bulegoa. Horietan guztietan, lana eta laneratzea, hezkuntza eta lanerako prestakuntza, etxe bizitza, osasuna, gizarte ekintza eta izi eta kulturaren inguruan behar duzun informazio guztia zeure ganatu dezakezu. Udaletxeetan, kulturetxeetan eta gaztetxeetan aurkituko dituzu informazio puntuak. Hortaz, ez duzu aitzakiarik. Etxetik gertu duzu informazioa jasotzeko tokitxo bat. Beraz, badakizu, gerturatu zaitez. Galdetu behar duzun guztia, eta egon zaitez guztiaren jakinean. Zuretzat onurak izango dituzten hainbat eskaintza eta zerbitzu baitituzte. Zu gazte, animatu zaitez eta gerturatu zaitez Arratiako edozein informazio puntutara.